Ni Mikel zu? Ni Inigo. Inigo urtaskotalako. Bai. Herrikoa, berrizarrakoa? Iruñekoa, baina hemen egiten dut lan. Non? Gaztegunean. Gaztegunea esan didezu dala. Bai. Eta zuk hemen egiten duzu lan? Bai, ikusi dezakegu? Bai, nahi duzu narekin etorri, kontuz kotxarekin. Bai, barkatu, barkatu, oso, ze kasualidade, Inigo. Sartu gaitezke. Bai. Hau da, Xabi. Xabi, urtaskotalako, Mikel. Lankidea. Lankidea zarete zu. Bai, lankidea. Pizketa harritutan nago, ze polita den hemengo eraiki, jau, kanpotik ikusi dut, eta belarra dago. Eraiki berezia, bai, lastozko egina. Bai, hemen utzi zuten lehiotxo bat ikusteko barnetik horma. Lastoa eta horma daude. Bai. Hormak lastoz egina. Bai. Hau da, hiru txerritxoen etxea. Lastoa, egurra eta adrilluak edo... Bai, uia bezala, ez da irutxo. Eta zergatik da lastozkoa, edo? Hori, igual, arkitektuari galditu beharko genioke, binomaten du merkea eta aislante hona. Biosostenible... Ongi pentsatuta. Bai, bueno, Xabi eta Inigo eta Xabi. Zuek hemen lan egiten duzue. Bai. Eta hau zehazki zer da? Hau berez errekurtso bada, municipala, eta, bueno, gazte eta aurrendako errekurtsoa. Bale. Eta ze gauzak egiten dira gutxi gora bera? Denetik. Bai, beste dago ludoteka, astean zehar, gero hasitxo ere euskara sustatzeko programa da. Eta gero gaztetxea. Bai. Dago, ordu liberetan, pues Amazon, digo. Bai, esan, behiatu da. Oso motorizatu ikusi zaitu, gaina, honek, abiadura ongi hartzen du. Bai, último modelo. Eta kaskoa da namazu, bizera azpitik eta kaskoa gainetik. Bai. Hori, eguzki egiten badu edo. Bai, kasko. Adiós. Bai, a ver. Nondik piztutzen dago? Hemendik. Eta ematen duzu impulso, eta gero zapaltzen duzu. Venga. Ahí va. Isto es eraikin egin, kalterik egin nahi barkatu, bai. Oso, ez da zer pasa, ez da? Ez. Badugu botikina ala ere. Bale. Oso, ondo. Listo. Eskerrik asko. Bueno, eta zuek, zenbat urte dara matzazu hemen lanean? Proiektu hontan, 12tik aurrera. Bueno, ja badira urteak, Bai. Badira matrimonia gutxiago irauten dela. Arrazoi. Bikote, eta hola goitizien bat badakazu edo herrian modun batean bueno, bai, begira guk ikastetxean aritzen garenean jarduerak aurkezten eta bueno, gure gurua modu batez aurkezten dugu, bai. Bikote ospetsuaz. Bikote ospetsua? Bai. Zein izango te? Erakutxiko dugu, bai. Beraz modu hortaz aurkezten zarete? Bai, osoki. Toki oso bitxoiteko gainera, ikusi, baina dira. Ojo, ahí va, Dios. Se ona. Beraz, esan diazuet goitizena. Goitizena eta, pensatzen dut, Don Quijote, Don Quixote eta Sancho Panza. Gure buruak aurkezten dugu horrela. Beraz, hori egin dizunen lanean importantea humorea, ezta? Oso. Jasten bazarazu, bai. egiten dugu benetazko gigante. Primeran, oso, ondo, bai. Egiten dugu sarrera ya elegante. Vale. Hori da. Venga, torri. Vamos. Venga, bat, bi eta hiru. Rocinante, Sancho Panza eta Don Quijote. Hori da, Quijote mágico. Oso ondo da Rocinante izatea, baina ose beroa. Zer gauza gehiago egiten dituzu adibidez? Bueno, pues nahi bauzu ikusi ludoteka, joan gaitezke ikustera. Bai. Zuen baimenarekin. Hau da ludoteka, bale, primera. Haze sala politak dituzuen hemen, Denak egurrezko tetxuarekin, eta hau zer da mutilak? San Fermini omenezko taula, bai, safla. Nahi duzu ikusi santua? Bai. Bueno, pues orain ikusiko duzu santua. Hemen jaietan gurpilezko zezenak atetzen ditugu, eta orduan aurrak etortzen dira, eta kantatzen diote santuari, bai. Kantatu nahi duzu? Bai, noski, eta esako hori bada. Entzunarren San Fermin, zuzaitugu patroi, zuzendu gure oinak, entzierro ontan otoi. Gora San Fermin, gora! Gora Berriozar, gora! Gora Iruña, gora! Aizuño barkatuta, Xabi nola joan da? Begiratu hor, entzuten duzu zerbait. Segi kanpora. Hortik gan. Atera,
Dios. Ojo, alkista, mentxe, goi asko kitiko zut. 60 plaza esan du, baina mentxe, oio plaza daukago. Barra zate, susto honen ondoren. Eta hona jundio, Berrio zerra etorri eta mentxe, oio asko tartean, gatuko nahi zen mazu. Mikel, hemen geratu zara. Ni flipatuta entzierroarekin, ez hau egiten dezer. Bai, hau egiten dugu gazteekin, bai. Aizu, Mikel, bine, ikusi nahi duzu azkeneko sorpresa. Begira, hemen egiten dugu beldur igarabidea, bai. Beldur igarabidea. Pasadizo del terror, bai. Eta hemen sortzen dira, hilarak plazaraino, kasi, jendea ikusteko. Ikusteko zera ekartzenen barruan, eta ikusteko dugu. Bale. Pues ongi etorri beldur igarabidea. Beldurri garabideak kontu zibili hemen gertatzen dena. Bai. Kontuz, etorri. Babakan tokia aldatu egin. Kasu. Eskerrak komuna hemen dagoen, gainean kakatzeiteko. Bueno, Xabi, impresionatuta nago beldurraren igarabidea. Susto eta guzti, Bai, hauzo zera jarduera arrakastatxua izaten da, bai. Ilarak igual 400 pertsonak... Nigo motosarra da guzti, el tío la motosierra. Bai, Xabi esen esplikatzen zer arrakasta dakan beldurraren igarabide honek. Beraz, antolatzen duzu eta herria pasatzen du... De muerte.